askotan aipatzen dugu, ba orain dela 10 urte herri honetan dinamismo handi bat ikusten zen, ez? Esan nahi dut gure ustez behintzat orain perspektiba zabalago batekin genden baso ilun baten norabidea garbi ezgenekiela, perspektiba gutxikin, argitasun gutxi sartzen zen eremu baten, adibideek ikusten ezken duen eremu baten, eta ala ere, metro bat emateko, 10 pausu eman behar genuzten metro bat aurrera egiteko, baina ala ere Euskal Herrin bat zeon dinamismo handi bat, ez da, eta aktivismo handi bat, ez da, eta ilusioare bai, egoera hortan, ez da. Azkenen dinamismoa, aktivismoa eta guzti horrek ilusioa dago guzti horren motorra, ez da. Eta hori guen dela 10 urte, dela 5 urte. Eta ikusten geha gaur egunen, ia basotik irten gehala argitasune, ere mugaten gaudela argitasune dauna, adibidek ikusi genitzazke gertugo eta urrutigo gok, zera, Eskozi bezala, Katalunia bezala, ikusi genitzazke, metro bat eiteko nahikoa du pauso bat ematea, eta godu momentu baten, pixkat, inpase gora baten, edo ojendek ilusioa berreskuratu, edo pixkat, ez dakit, pixkat, poikien da, ez da, pixkat, eroita, ez da. Igual, ez dakit, guk asote zen dugu, igual, gehiegi ongealako zai, erritarrak, beran gaudenak ego, zai ongelako, haber, gai hau soluzionatzen diguten, edo goitik zea torrikon zai ongelako, ez da. Eta pixkate etxituta, ez? Eta horrek, delegazie, gure ardurak delegatze horrek, azkenen momentu baten, zuri gauzat delegatzeak, ba, komodide bat sortu daiteke, ez da, digu, no? Beste batek soluzionatzen dizkizu gauzak, baina denbora pasatzen dela, azkenen zure gaitasunare ahultzen dugu, eta ez dakitzu zer eikiko gaizean ez da. Eta nik usten dut momentu hortan gaudela ez. Euskal Herritarrak ez dakigu benetan zer eizen bateko gaitasuna dugun, zera, eraldaketa bat emateko gure herrin ez da. Eta gure asmoa hori da ez da, pausoz pauso, herritarrak zera, kontzientziatzea eta ikustea praktikan zera, fede azkenen batek kontauta ez du balio, baizik eta batek ikusi eta probatu egin behar du zera, pauso eman ala ikustea benetan zenbateko gaitasuna dukeun ez da eta herri honetan gaitasuna ondi badukeu eta hori da gure asmoa zera, benetan sinistea benetan gure esku daula inoin zai ongabe, gora betio gabe zera, hainbeste, azken tortikulosek jota, zera, goiti zetorreko, maizek da, gure barnea, gure barneko iturria betu, eta ikustaz, nik zer egin dezaket, zato, nik asko egin dezaket. Eta nik bakarri egin den bari mazik asko, zer egin dezaket, jende asko elkartzen bari mazik, hori norbean, zera, hausnarketa bezala, zera.